Adin, gustu eta zaletasun guztietako sare sozialak daude. Errealitate dinamikoa da, maiz merkataratzen dira sare sozial berriak. Sarera konektatu daitekeen edozer gailuren bidez erabili daitezke. Mugikorra, tableta, ordenagailua, baita telebista eta bideo kontsolaren bidez ere. Ezaugarri komun bat dute guztiek harremanetan jartzeko eta partekatzeko eginak dira. Dauden sare sozial guztien artean ezagunenak honako hauek dira: Facebook, WhatsApp, 20 eta Twitter. Facebookek 700 milioi erabiltzaile baino gehiago ditu. Sare horrek adiskideekin norberak nahi duena partekatzeko aukera ematen du. Argazkiak, bideoak, esteka interesgarriak, hausnarketak eta abar. Enpresa, elkarte edo pertsona ospetsuen orrialdeen jarratzaile egiteko aukera ere eskaintzen du. Bitxikeria gisa esan dezakegu Facebook sare sozialean sortu zela atsegin dut sinbolo ezaguna, klik bakarrean iritzia emateko balio duena. Inguruan 14 urtetik gorako nerabea baduzu, ziur 20 sarea osatzen duten 5 milioi gazteetako bat dela. 20 da 25 urte bete arte gehien erabiltzen den sare soziala. Pentsa zenbateko garrantzia duen 15 urteko nerabearentzat sare horretan parte hartzeak. Facebooken funtzionamenduaren antzekoak ditu. Parte hartzea, adieraztea, solasean aritzea eta baina beren modura noski. Azkenik Twitter daukagu, munduko sare sozial ezagunetako bat. Twitterrek hainbat berezitasun ditu, lehendabizikoa gehienez ere 140 karakteretako mezuak onartzen dituela. Hori dela eta mezuak titularren antzera ematen dira eta informazioa segundu gutxiren buruan zabaltzen da. Bigarrena, sortu duen hizkuntza, esate baterako, txioa bidaltzen diren mezuak. Txioa egin, Twitter erabili, bertxiotu, informazioa, partekatu eta abar. Sare sozial honi buruzko informazio gehiago jaso nahi baldin baduzu, Gipuzkoako Foru Aldundiak Twitterri buruzko oinarrizko ikastaroa ipini dizu eskura. Egin klik hurrengo estekan. Horiexek dira sare sozial ohikoenak, gaur egun gaztek gehien erabiltzen dituztenak. Guztiek partekatzen dituzte hainbat ezaugarri, kutsu eta helburu soziala. Partekatzea da helburua solasean aritzea, iritzia ematea, informazioa partekatzeko erraztasuna eta informazio hori zabaltzeko garaian biraltasuna. Sakatu hurrengoa botoia eta galderei erantzun kurtsoarekin jarraitu aurretik.